Gorka Oregi errastiri betidanik gustatu zaio motorren artean konponketan egiten ibiltzea. Batxilergoaren ondoren garbi zuen lan mundura lehenbailen iristea nahi zuela, eta IMH-en apuntatu zen. 2011an mekatronika industriala amaitu zuen, praktikak MEC Gruppen eginez. Orduan, ingenieritza dualean jarraitzea erabaki zuen, esfortzua suposatzen bazion ere, etorkizuneko ateak irekiko zizkiolakoan. Ingeniaritza MEC Gruppen ere egin zuen eta han jarraitu du. Guztira 9 urtez. Trebea da, bai teknikoki eta baita lantaldeak kudeatzen. Lantaldeak oso gogoko du berarekin lan egitea eta lidertzat dute. Bueno, justo izan zen bebai, ingenieritza zinitzenian, enpresa bebai gonu zoian, proiektu berri asko zeunden sartzen, makina berrixagoak eta konplexuago bebai, eta bueno, horrek bebai niri lagundu ozta nire ezagutzak da garatzen, eta bai diseinuan, bai robotikan, bai CNC-ko programazioan, eta bueno, azkenean horrek eraman duzta ingenieritzako arduradun izateara. Enpresaren proiektu teknologiko garrantzitsuenetan parte hartzen du, eta helburuak azken punturaino jarraitu eta amaitzen ditu. Segaitzi nagoan hemen? Nik uste dut azkenean bakoitzari norberan dau lanian edo bizitza profesionalian nora heldu, da ilusio pixka batekin, da gogo pixka batekin gauza asko lortu aldiala. Bezeroak asko estimatzen du Gorkarekin lan egiteko aukera izatea. Ez, beti da nik izenaz, pertsona bat guztariako jendiakin egotia, azkenean tratu hon bat eukin da, enpresan bertan bebai askotan egon bizara bezeruekin, makinen ekoizliekin, edo azkenean hori. Da horre bebai, etxen dautzuna da asko ikastia, arlo guztietan, naiz pertsonen erlazioan, beste kompetentzia askotan. Zorionak Gorka, ziur gaude proiekzio handiko etorkizuna duzula aurrean.